Habitat izeneko ipuin liburua argitaratu berri du Katixa Agirrek. Etxebizitza gure belaunaldi honen obsesioa ardatz duten 6 ipuin biltzen ditu liburuak. Bilboko zazpikaleetan Katixa Agirreren beraen habitatean izan ginen liburuen inguruko galdera batzuk egiten. Honakoak dira eman zizkigun erantzunak. Zen nire asmoa zen gaur eguneko familia mota desberdin horiek erakustea eta inkluso bakarrik bizi den jende horretan ere azpimarratzea, ez? Nekin etxeak emango zidala asko, ezta? Nuelan bat ere mugatzen nire burua holako gai orokor bat aukeratuz. Ez dira, egia da ez direla ipuin laburrak, ipuin klasikotik gertuago dauden ipuin horiek, baizik eta hori, arnas luzeagoko ipuinak eta denboran garapenak ematen dira eta pertsonaietan aldaketak. Ipuin luzean hori, usten diozu, garatzen duzu, atzera egiten duzu, aurrera. Ipuin hau dira hibrido bat edo, novela motza eta ipuinaren artekoa oso interesantea nire iritziz. Nik nahi gaur eguneko gizartea islatu eta etxebizitzaren inguruan dagoen problematika hori eta beste arazo asko, arazo laboralak eta gaur egunekoa guztientzat oso identifikagarriak. Aldi beren ere nuke nahi hori, hemendik bi urtetara erabat desfasatuta egongo da, seguro, baina, enuke hori nahi. Nire liburua epaitua izatea bere horretan, eta, nik nire honen eman dut eta harro nago liburuaz esan daiteke. Orain nabil ideia batekin, baina gazteentzako novela bat idazteko. Beraz, baina tarteko zerbait. Nahi dut egin abenturazko historio bat, beraz, orain arte egin dudanarekin zer ikusirik ez daukana, ez? Orain arte ipuin liburuak izan dira abenturazkoak ez zirenak, eta baita ere umentzako liburu bat, baina hori ere abenturazkoa ere ezin dena konsideratu. Eta nahi dut hori traman oinarritutako zerbait. Liburu berriarekin batera, sarean ere habitat berria zabaldu du Katixa Agirrek. Orain arte idatzi duen bloga bertan bera utzi eta berri bat zabaldu duelako katixagirre.com helbidean. Honako erantzunak eman zizkigun idazle blogari binomioaz galdetu genionean. Nuen gogoa blogaren itxura aldatzeko, baita ere beste gauza batzuk eranzteko blogaz aparte, zerain gehiago da webgune baten modukoa, ez? Eta, aitzaki hartuta, aprobetxatu nuen bai data, bloga aldatzeko data eta bai izenburua ere. Jardun hori gehiago parekatzen dut zutabe egintzarekin, ez? Niretzako gehiago dauka horretatik. Blogaren ezaugarrietakoa da publikotasuna, ez? Eta bapatekotasuna. Eta nik bi ezaugarri horiek ez izkiot ikusten literaturari. Nik nuke publikoki egingo, zerbait idatzita, komentarioak bota, endo zeinen komentarioa, hori oso arriskutsua da, ez da? Ez nahiz blogaren iraultzaren zalea, ez dut uste hainbesteko iraultzaren. Blogean idazten dudanean zerbait eta komentarioa jasotzea hori eskertzen dut eta horretarako egiten dut. That was where we used to sing.